Bale, ja, hasi da. Bale, regletekin jolastuko dugu gaur, bai? Bale, hone dira regletak, eta deitzen dira regletas de kusiner. Badakizuen hori izen zen kusiner? Ez. Bueno, izen zen tipo bat, egin zebala musikako irakaslea zen. Eta asmatu zeban hau musika erakusteko bere ikaslei. Baina azkenean musika jolastu beharrean, irakatzi ziren honekin musika, baina bebai erakatzi ziren matematikak. Bale? Orduan, atarako dugu piezak mai gainera lehengo, ingo dugu hori. Venga, bajun ataratzen. Itu, zaratapur bat ingo dugu, bai? Ingo dugu zaratapur bat. Bale, hola. Bale, bueno, zema kolore dauzen, ezta? Zema kolore daude, badakizue? Ez. Ez. Hamarrera arte ikusiko dugu, a ber? A ber, hartu behar duzuen nik esaten dut zuedan koloreak, bale? Bale, lehenko hartuko dugu egur kolorea. Egur koloreko bat. Orain hartuko dugu gorria. Orain hartuko dugu berde klarutxua. Orain hartuko dugu horia. Orain hartuko dugu la rosa. Orain hartuko dugu beltza, adibidez. Marroia orain. Beltza. Urdina eta horia. Horia esan dut, ja. Bale, barkatu. Hori bat itxi eta naranja, barkatu. Bale, fenomeno. Zenbat kolore dituzue orduan? Konta, zenbat kolore dituzue? Jon, zenbat kolore dituzu? Zenbat kolore? Bederatzi? Aber, baten bat astu dugu bidean ikustot. Urdin, hau, ez dugu hartu. Berde iluna ez dugu hartu. Hartu, Jon. Zenbat dituzue orain? 10? Bai? Bale. Eta orain egingo doguz, egin alduzue beraiekin nahi duzuena, momentuz, bale? Bai? Piniko dugu hau pixkat mobiduko dugu, agertzeko gauza gehiago. Hortxe, oso ondo. Bale. Zer uste duzu direla horiek? Zer zabizi egiten? Batzuk zer dira, luzeagoak eta beste batzuk motzagoak? Bai. Epala, kontu, ziaia. Berdina zauzi egiten. Ezta? Oso ondo. Zer da hori? Ander, zer da hori? Ez dakizu? Egin duzu eta ez dakizu zer den? Nire jaztaki. Zupe ez dakizu? Torreta bat edo? Pastela. Pastela, adibidez? Zer gehiago? Pastel zati bat. Bale. Guandurlote. Bale. Zein da txikiena? Kolore txikiena zein da? Bat. Baina ze kolore da bat? Hori zuk esan duzuna. Egur kolorekoa? Bale. Eta hurrengoa? Gorri kolorea. Bale, egingo dugu gauza bat olan. Ordenatuko ditugu baina horrela jartzen.
altueran, bai? Bai, altueran. Aber egin aldu zuen. Katxiz lamar. Geratu da. Vale. Eta gero norri izango da. Hola. Oso ondo. Primeran. Ai, kolorito. Ai. Non da zer esan duzu? Sortzi. Eta zelan dakizu hori sortzi dela? Kontatzen. Kontatzen? Zer kontatzen? Gero eta altuagoa dalako. Jazta. Geroz eta altuagoa dalako. Betzu. Joe. Ai, ama, ez da ikusten ze pasatu da hemen. Orain, ha? Hartzen duzu. A ber, zelan egiten dozu nagore? Sortzi. Nire jausten Jausten jatzuz? Ez oso ondo zoaz, ze zen den egiten ba. A ber, zein falta jatzu... Juda. Ai, ama, eta segaitik joaten da. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Zortzi da? Marroia da zortzi ze horiek dira batekuak. Bale. Ordenatzen zabi, zein falta jatzu, Jon? Jazta. A ber, erakutzi... Oso ondo. Ni jazta. A ber, oso ondo. Bale, oin. A ber, orain nik esango dotzuet. Itxiko dugu pieza guztiak hemen ardian. Eta esango dotzuet. Hartuko dut nik pieza bat. Eta esango dutzuet. Hau baino txikiagoa dan bat erakutsi behar dozue. Kamalari erakutsi behar dozue. Hau baino, entzun, Jon. Hau baino txikiagoa. A ber, konparatuko dugu txikiagoa dan? Hala. A ber, zelan konparatuko dugu? Piniko dugu lan zutik, a ber, atzera etxuago. Holan, piniko dugu? Txikiagoa. Txikiagoa, nagore, zurea? Txikiagoa. Txikiagoa? Piskat handia. Bale. Txikiagoa. Bale. Hau baino handiagoa. Hau. Jo, pelas. Eta beste bat, aber topatzen duzuen beste bat handiagoa. Hau baino handiagoa. Jazta. Baina ez bota, Jazta. Eta beste bat, Jazta. danok aukeratzen duzu berdina. Eta hori baino txikiagoa, Hau. gorria baino txikiagoa, Jazta. oso ondo. Eta badago txikiagorik, Ez. ez da? Bai. Zer? Zero. Zero. Vale, zero. Vale, orain, pieza bat topatu behar dozue. Honen eta honen artean dagoena. Honen eta honen artean dagoena. Epala. A ber, Jon, oinzuk, honen eta honen artean dagoen pieza bat. Beste bat, desberdina. Vale. Hori da guartean. Ez, baina, bueno. Vale. Bueno, hau ez da guartean. Izango zen berdik. Beste bat egingo dugu. Hartu, hau eta honen artean dagoen bat. Honen eta honen artean dago? Zazpi. Honen eta honen artean? Vale. Baina esketu hau. Bueno, a ber, nik esan dut honen eta honen artean. Hau, zuk jarri duzuna honen eta honen artean dago? Ez. Ba, topatu beste bat.
Itxi jozu joneri, Vale. Jun probatzen nahi badozu. Hori da txikiagoa, ezta? Baina topatu behar dozu honen eta honen artean. Beste bat egingo dugu bestela. Falta esan. Tada! Bai. Bai. Honen eta honen arteko bat. Zuk zagaitik egiten duzu, 5-6. Jakitzeko. Jakitzeko? Baina, ontsa esplikauko txuet gauza bat. Bai. Hala. Jon. Zuk hori pintzen duzu? Zuk hau ez, nagore? Bueno, galdera bat egingo dizuet. Ze gaitik jarri duzu hau Ander hor, honen eta honen erdian? Ez dakizu? Zelan dakigu hau dagoela honen eta honen artean dagoela? Zelan dakigu? Hori da 6 eta hau da... Baina zenbakia jakin gabe. Nik zelan dakit honen eta honen artean? Txikiagoa da laba... Txikiagoa, baina zelan txikiagoa? Osea, egoten badagoela... Entzuten zabizioan? Honen artean hau izan dira. Honen baino handiagoa eta hau baino txikiagoa. Eta zelan egiten dugu? Altuerak begiratzen ditugu horrela? Bai. Bale. Geratu behar dut hau, eta gero jarraitzen dugu.